Agur bero bat berriz Donostiatik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Telefonika banderaren 10. edizioa jokoan, 3. txandan arituko dira, lehen kaletik Laredo, 2. Zumaia, 3. Arkote, 4. kaletik Orio, eta epaileak ari dira, ontzien posizioa behar bezala finkatze. Tokamos Kobres. Erne, Txuria, lehorretik oneritzia eman dute, ea itxasoko epaileak orain zer esaten duen, hortxe dugu. Ondo kokatu daude, lautalde. Bai. Bandera gorria. Bera, badoa. Abiatu dira bera. Asko dago hemen jokoan. Bai gaurko estropadari begira, eta baita San Miguel ligaren zailkapen nagusiari begira. Lidertza aldaketa badugu seguru, eta normalean Urdaibai izango da liderra, Urdaibai eta Orioren artean badagoelako parte ikaragarria, eta ez du hor aldaketarik egin nahi estropada garrantzitsu hauetan. Orio badu aurrera, Oriok 6 segundo Arkoteri, 8 Laredori, 9 Zumaiari, Zumaiarrak pixka bat sufritzen. Hor da Orio, hor da Irakoitz Etxeberria, eta Oriotarren ontzian, badira bai gaur aldaketa batzuk veteranoen aldeko oera hartu du Josean Aizperrok, eta Mujika, Aitor Olaskoaga, Unai Etxeberria gaur ordezkoen tostan utzi ditu, Bentas ere bai, eta gazten artetik Josu Indo bakarrik dugu barruan, eta zartu dira Endika Uranga, Ibon Etxeberria, nolabait esateko esperientzia handia duen jendea, esperientzia gehiago behar delako horrelako baldintzetan, eta gazteak zartu behar direlako ontzia, baina neurri hartuta poliki. Eta Erne batuei, Oriok Arkoteri 7, Zumaiari 10, Laredori 11, txarren arteko konparaketa eginda, Orio estropada buru genuke une honetan, eta Orio eta Urdaibairen artean une honetan 18 segundu Orioren alde. Txanda guztitako denbora kontutan hartuta. Pare honetan, Oriok Urdaibairi 18-19 segundo, baina badakigu nolako goraberak izan diren. Hau, dato bat da, hasieran harturiko datoa. Aurrera Juan Alegorburu. Bai, Jon Garaizarrekin hitz egiteko moduan izango gara, Arkoteri denetik pasako zaioa urten. Zer ez zaio gertatuko Jon Garaizar Arkoteri? Vaya problemas ayer, a veces por fallos propios y otras veces por fallos ajenos. Os pasa de todo este año. Pues sí, la verdad que todavía no hemos podido hacer una regata en condiciones y resulta realmente triste, pero entre errores arbitrales y errores de organización, pues como el que acabas de ver ahora que la baliza 3 estaba en casa el domingo, pues hay que intentar remontar el vuelo. Todavía es muy pronto para rendirse, no hay que bajar los brazos. Suerte. Vale, gracias. Hor dira Oriotarrak. Oriotarren datoak hor dituzue. Gurutzatuta daude dato batzuk, arazotxo batzuk informatikarekin, eta Laister izango dugu hori zuzendua. Ez dago hori ongi. Orioren denbora 4:47 agertzen zaigu pantailetan, baina ezinezkoa da, hor nahaste bat izan da. Ez ditugu denbora horiek ontzat hartuko. GPS-ak ematen diguna bai, GPS-ak ematen parrak txanda honetan buruan ditugu. Hemen Josean Aizperrok guerari buruz, giroari buruz, goizean esan diguna baita ere gaurko lehiari buruz. Seguraldi tristia dugu, itxasuaren moitu samarra, eta bueno, ordua gaur da ikusten bezala pixkat altzatzen den, da itxasua pixkat kalmatzen den. Bueno, azken txandan hori behar bada izan daiteke abantailatxo bat gaurko egoera ikusita, ezta? Bai, hori sortatu eskio, bai, abantaila izango litzake, baina normalia, naiziak, eguardik gaurrak gehiagoa egiten du, eta itxasuaren nik uste gaur bai. Ez dakit. Nik uste gaur ez dugula suerta handirik izan. Bueno, eta hitz egin dezagun lehiaketari buruz, orain artean hasiera ona eman diozue, odol berria ere sartu duzu ontzi barruan, pentsatzen dute posik izango zarela. Bai, oso posik ez. Atzo egin genuen oso estropa ona egin genuen, lau gazte egin gintuen barruan. Gendekien pixkatxo bat, demoralde zirama kosta inguzitzaigula, gaztek etortzen nahi dira, pixkat estropa dosifikatzen, troineru ere berria, eta gauza asko ez. Baina nik uste egala pixkat asmatzen, puntu hartzen, eta burrukan sartzeko egean, guztu alderat.
Oriok Arkoteri 11 segundo 15. Ze gora berak izan du diren luze batetik bestera eta txanda batetik bestera taldeen artean eta hemen ezin dugu arriskatu eta edozer gauzezan oraindik estropa herria eta gehiago geratzen delako. Asko falta da bai, baina Orio dotore ari da, baldintza onak aprobetxatzen ari da bere laugarren kale horretatik. Zumaia ere bigarren luze honetan ederki lan erditan hemen erreferentziak hartu behar ditugu ongi. Amar borobilak Oriotarrentzat. Pentsa, Urdaibaikor 10:24 markatu du. Hemen dator orain Zumaia. Zumaiaren denbora 20 segundo gehiago. Zumaiarentzat 10:21. Urdaibairen aurretik jokatu. Besteak ze denbora egin dute, gauz bada denbora jakitea eta gero norbea gai izatea, baina nik uste dute talde honek gaur aukera handia dula gauza handi bat egiteko hemen. Momentuz ikusi egin behar da gero ze gertatzen den, baina momentuko, baina tartea bai. Iranek Arkotekiko duen tarte hori, une honetan Iranek 19, Arkotek 9, gaur agian erdira jeisteko moduan dira Plentziako. Hor dira Oriotarrak 15 minutu eta 20 segundo. Urdaibaik 16:00 markatu du, Pedreinak 15:49, Zarautzek 15:57, aurreko txandakoak dituzte horiek. Beraz, entzun duzue, zer esan duen Irakoitz Etxeberria. Barne lineatik azkar informazioak garbi entzun dugu. 40 segundo Urdaibairi. Eta ez dute sinistuko, barruan edoazen mutilek hori. Zumaiaren denbora 15:45. Momentuz bigarren denbora litzateke hau, eta Zumaiak ere gaur aukera bikaina du. Arkotek 15. Denak mundu guztiak aitortuko du baldintza hobetan nahi direla lanean, baina horrela da, txandak eta horregatik dira, eta ikusi behar, hemendik aurrea ja sosketa bidezkoa bukatu egingo da, txandazko izango da, eta dudarik gabe hori nahi dute taldeak eta denak arerio zuzenakin lana baldintza berdinetan egiteko ez. Oriok Zumaiari 34, Arkote 40, Laredo minutu bat eta 29 segundora. Eta Arkotekoek jo beharra dute orain gaur ezin garrantzitsua izan daiteke eta 4-5 puntu jateko Tirani. Zalkapenean aurretik duten Arraune elkarteari. Hemen bakoitzak ere helburua ditu noski. Bai, dudaik gabe ez, eta orain goz zalkapen orokorretan 10 puntu jartzea Miros gogoa zure arnasa izango Etzara inoz bakarri joango Miros gogoa zure arnasa izango